ikasturteko lanketaren barruan, Urola Garaiko ikasleek gure herriak klima aldaketaren aurrean nola egokitzen ari diren eta aterpe klimatikoen egoera aztertu dituzte. Hauek dira atera dituzten ondorioak. Ikasleek aztertu dituzten gaien artean, jolaslekuen erabilera eguraldiaren araberakoa dela ikusi dute. Bero uharte fenomenoa eman ez dadin, zuhaitzen eta berdeguneen presentzia beharrezkoa dela ere ondorioztatu dute. Horrek eragiten baitu freskotasun handiagoa egotea. Azkenik, baserritarren eta nekazarien ikuspuntua ere ezagutu dute, klima aldaketaren ondorioak ezagutzeko. Hala nola, produkzioaren eta kalitatearen beherakada, izurriteen ugalketa, hazienden umealdien aurreratzeak edota gehiago ureztatu beharra nabarmenduz. Aterpe klimatikoen gaia izan da landu duten bigarrena. Urola Garaian aterpe klimatikoak izan daitezkeen eraikinak eta aire libreko espazioak aztertu dituzte ikasleek. 200 inkestatik gora ere egin dituzte herritarren artean, eta gai honen inguruan ezjakintasun eta kontzientziazio falta handia dagoela ondorioztatu dute. Hori horrela, hauek dira ikasleek hartu dituzten konpromisoak. Parkeak garbi eta txukun mantentzea, landareak eta zuhaitzak zainduz. Plastikoaren erabilera murriztea eta berrerabilera sustatzea. Bizikleta edo garraio publikoa lehenestea. Aterpe klimatikoak identifikatzea eta ezagutaraztea eta espazio horiek zaintzea. Udalei aldiz, hainbat proposamen egin dizkiete. Berdegune gehiago sortzea, itzal gehiago sortu eta intsektu polinizatzaileak babesteko. Baserritarrei formakuntza programak eskaintzea, klima aldaketaren ondorioei aurre egiteko baliabideekin. Asfaltoaren kolorea argitzea, ez dezan eguzkiaren beroa hainbeste pilatu eta askatu. Ibaiak eta basoak ondo zaintzea, katastrofeen eraginak murrizteko. Garraio publikoa sustatzea. Aterpe klimatikoen kasuan, landare eta berdegune gehiago jartzea, bai igerilekuetarako bidean eta baita igerilekuetan bertan ere. Iturri kopurua handitzea. Sorospen ikastaroak antolatzea. Aterpe klimatikoetan aire girotuko instalazioak eta isolamendua hobetzea. Klima aldaketaren gaiaren kontzientziazioa lantzea. Udalek erantzun dietenez, Urola Garaian berdeguneak eta babesleku klimatikoak sortzen ari dira. Baita hiri eremutik kanpoko biodibertsitatea hobetzen ere, hala nola bertako espezieak landatuz. Era berean, baserritarrekin batera, ikasleen proposamenak aztertzeko borondatea erakutsi dute udal ordezkariek. Garraio publikoari dagokionez, erabilera handitzeko ahaleginak egiten ari direla adierazi dute, eta itzalak ugaritzearen kasuan, gaia aztertuko dutela, ikasleei eskualde mailan bero boladei aurre egiteko protokolo bat lantzen ari direla jakinaraziz. Gai honetan, ikasleen lana oinarri hartuta, babesleku klimatikoen sarea nola osatu aztertuko dutela hitz eman dute udaletatik. Gogo eta baliagarriak dira datorren ikasturtean eskuhartze plana diseinatu ahal izateko. Elkarrekin lan eginez, aurrera pausu sendoak eman ditzagun etorkizunean, klima aldaketaren eragina murriztu eta gure eskualdea bizigarriagoa eta osasuntsuagoa izan dadin.